asko esperientzia izan da, goizian goizetik Zornotza jungea, eta bertan ibili gea Turreko bilatxean bertako gauza eta jendearekin gozatzen, txirrindularien firmak ikusi dugu, eta gero jarraitu egu karrera guztia Renfetzeko kotxe batean oso gertu txirrindularietatik. Gainera sorpresa moduan eukidegu helikopteroan 20 minutuko ibilaldi bat Lekeitio inguruan, eta egia esan izan da esperientzia politia. Eta gero horren ondoren jarraitu dugu Baionaraino, eta hemen elmugan, ikusten bezala, metako inguruan ikusi behar izan dugu etaparen amaiera. Hombre, egia esan horrelako paria gutxi jasotzen dira, eta berrian laguna izan da, pixka zekolako apoio bat eman da egunkariari horrelako zerbait jasotzea, tristona da egia esan, merezi baino gehiago da horrelako sari bat emitea.